sasoia ze valorazio egiten duzu, Ba, ni pertsonalki, ba hori, gazi gozoa. Lehenengo partea esan daiteke turre arte ba ondo junda, ez? Talde berri bat, lehenengo urtea, ondo hasi nuen denboraldia, eta bueno, helburu zien astebeteko itzulik, eta bueno, nik uste ba, eskoarreko itzulin, Paris nizan, Suizan, Romandian, ba, maia txukunen mandetela, eta bueno, aurten baita, ba, klasikatan, ba, bueno, talde buru isa junda, ba, bueno, gustau zaiten lasterketatzuk izan die, eta bueno, ba, turreko eroriko arte, ba, oso gustora. Gero ja, bueno, dana hankaz gora juntzan eta bueno, ez da guztik. Nere kasun ba pozik, ez? Indako lanekin batez ere, ba bueno, egin bat esango nuke, ba lehenengo zatie nik uste, bueno, ba pausotxo bat emanula baita, eman detela baita eta hori batez ere, bueno, lasterketa bai Australian hasita, Paris nizan, gero hemen Euskal Herriko itzuline, bueno, pieza klabe bat izan da, Giron, egizan ba horrekin gustoa, eta bueno, gero igual bigarren zatekin, ba, nik, bueno, igual elmuga bat zu bezala jarritan euskena, ba, bueno, ezin izan itun lortu, baina, bueno, orokorren ba, gustoa. Ba, ondo ematen gana nahi egea, ez? Elkarrekin ondo konpaginatzen gaz, nahi falta zaiten apea dauket, nahi beti esan eta behi falta zaiten ari dauket, nik uste, eta ba, bueno, ba, guain arte batean gen talde hauetan, ba, eta bateak korritu ditugun lasterketatan, ba, bueno, nik uste nota duela, ez, eta guk batez ere notatzen dugu, ba, bueno, elkarrekin baztakite euneko une matea arrisagoa da, no ez, baina, bueno, mintzete nahi hori izan, batea seitzea, eta bueno, aurten berriro, bueno, alizango da ez batea seitzea. Egi esan, ni esan ba oso pozik, berriz jonekin alkarrekin egongo gea, eta bueno, netzako ba talde berri bat izango da, eta bueno, gogotxu. Hasierako lehenengo hartumen hauek oso onak izan dira, aberasgarrik, eta egi esan ba pozik, eta esan bezala gogokin, datorren urte berriei aurre itxekoa.